Gaur, gure auzoko kaleak zeharkatu ditugu asmo berarekin, ausardia berarekin eta mezu argi batekin. Hau ez da hemen amaitzen. Ez dugu utziko hainbeste izerdiz eta borrokaz lortu dena suntzi dezaten. Bizimodu erraza ez duen langile auzo bat gara, inoiz ez du izan. Auzo honetan, geroz eta jente gehiagok ditu oinarrizko premiak bete gabe. Eta duela gutxi, pertsona bat kalean hil zen bizitoki duin baten faltagatik. Etzerik gabeko pertsonei aterpea kendu eta turistei eskaintzen zaizkien hiri honetan. Etxegabetzeak ezagutu ditugun gure auzoan, non erosketa zaizkia gero eta zailagoa den, non egunero ikusten dugun lehen mailako arreta pairatzen dituen gabeziek sufrimenduz, minez eta gaizotasunez jantzitako etorkizun batera garamatzatela, berezikil bizilagun ahulenak. Arreta eman gabeko telefonoak, itxaron ilara amaigabeak, itxorduen atzerapenak, itxaron zerrenden eta gastu farmazeutikoen igoera, derivazioak eta osasun pribaturikiko itunak, behin-behinekotasuna eta sektore plantillen finkatze falta. Guk argi daukagu, pazienteak eta administrazioko eta osasuneko langileok guztiok narriadura honen biktima izaten ari gara. Eta argi daukagu, halaber, gure haserrea eta sumindura osasun sistemaren eta gure osasun zentroaren narriaduraren arduradunen gana bideratu behar dugula. Ez da segurtasun arazo hutsa. Hala saldu nahi badigute ere. Egiturazko arazo bat da eta neurri ausartak behar ditu lehen mailako arreta eta osasun publikoa indartzeko. Hori posible egingo duen inbertsio publikoen politika baten bidez. Arrotzapea auzolanek gurea dena aldarrikatzen eta defendatzen jarraituko du. Asko doakigulako horretan. Kalean ikusiko dugu elkar. Bere jendearen neurrira egindako auzo baten alde, gora arrotzapea auzolan.